focus, man. Euskaraldi Clash. Arrano pertsa naiz, Bilbotik, raperoa. Atxamarretan dut boterea, eraztunik gabeko erregea. Zeinetan ni, etorri behar izana besten lana, ez da txarra baina txadarioia da. Arrazoirik gabe izan zara arroa, egoa goraino igoa, ta goian nintzenean moztu dizkidazu egoak, tas balitz nahikoa, beti hain zuhurra horre. Hip-hop zintxo bat eta mezu helduagoa bat egiten dutela uste dut, eta lan fina dela. Orbuz Kings, Big Chicky, Kalakari, Zakilonil, bizirik atera ezin, eriotz ordua aldin. Euren mezua transgresorea da, ez? Ez da Euskal Herrian konsumitzen den mezua, ez? Eta uste dut hori agitazioaren bila daudela eta lortzen ari direla. Bereingatuta gaude, ez dakigu noiz arte, beti horrela izatea gustauko leike, shake, dene squad make it, erritmoaren magiaren Talde estralurtarra da, eta nabari da ere eurak fanita eta nortxonek hip-hopatik datoztela. Lotzen dutela hori mezu berri bat, baina zaharra mantentzea ere, da berritze bat, baina esentziarekin. Esan Helenari buruz, kriston bultza eman diola Euskal Herriko hip-hopari. Betidanik hip-hopa izan da pitokrazia bat, eta hori ez da osasuntsua, ez da musikarentzako, ez da bizitzarentzako. Gizakia da nolabait esateko represio handien, represio historiko baten ondorioa da.